Por tanto, si esas personas están separadas y quieren hacerlo, creo que les hacemos un gran favor y por eso creo que la política de dispersión que vamos a seguir manteniendo. Koldo Barandaia naiz, eta Oian Barandaian Aneien naiz. Ni Olatz naiz, Jon Gurutz Maizaren iloba. Nagore naiz, Asier Karreran eskalaguna. Maria Ángeles García Handia. Fermin Jurko naiz, Odeien aita. Uste dut bederatzireun edo, ez nago sozioa, bederatzireun edo 1000 edo hortik, ze azkenean 12 ordu dira. 550 inguru. 640, 650 kilometrota dago hemendik. Zazpidun kilometro. Gehiena pentsatzena da istriputen. Ematen du bildur asko faten dienien eta hilenoiz bueltatzen. Nahi mitzet, aliatu egirti Palentzia, niok tenso. Eta gero istripu bat eitzen dekenien, o lo que sea, Ongi inote duzun, hoiztezun zati, hanbeste kasua edie pasatzen, istripu beketola. Kontatu zidan nolakoak ziren espetxeko baldintzak eta iruditu zitzaidan oso gogorrak zirela. Baten die hautzeina, bakarri jateko 40 minuta, kristal artean. Ezin dizola eman jatekoik, ezin dizola eman kutunik, ezin dizola eman beste arkada bat. Eta nahiko hotza, lekua hotza da, lekua zikina dago. 5 minuto obian dugu jantziela, ozta izek ez hori dut izartzen. Mile galdera momentu txiki betian. Azken finean, asteburu osoa etxetik kanpo, 40 minuterako. Dispertsioak guregan dauken eragina alde batetik ekonomikoa da, totalmente. Una putada. Gogorra egiten da. Ongi pensatuta sobre, ongi pensatuta do hori, zigorra fuertio izateko. Sufrimentu bat, psikologikoki, palo bat, fizikoki eta ekonomikoki nola ez esan. Dispersioa akatzeko akordioa joan berko zan, no? Gutxienez, ni nahi dut nire senide etxian izan. Ez gerturatu. Nahi dut etxian izan. Baina nola ala lortu behar du presionatzea bai Estadua, Espainola eta bai hemengo parlamentua. Europan firmetuta, sinetuta dakabie, presoak aldame behen tokik ikertuna joan berdila. Ez ahaztu, presoak hor daudela. Hori lortu behar dugu, dispersioakin bukatzea.